Ezin nintzen mugitu, baina ezin nintzen gelditu ere egin. Hor zegoen. Odol eta hezur lehorrez egina zirudien tronu batean. Ez zuen ez argirik, ez itzalik ematen. Besterik gabe, nire zain zegoen. Erresistentziarik gabe etorri zara, hori ona da. Badakizu ez nagoela hemen zu zigortzeko, ez dut horren beharrik. Hobetu egiten duzu, zuk bakarrik. Ez zidan minik eman, eskutatzen saiatu nintzen guztia itzuli zidan besterik gabe. Eta ulertu nuen hau izango zela nire zigorra, neure buruari aurre egitea, babestuko ninduen gezurrik gabe.